talekuren ondotik hemen dator gutartzaindia. Gutartzaindia hau da telebistaren barruko telebista. Aitor, Enara eta Leire gutarroiak alde batetik eta beste aldetik Azkoitiko Gartzio Azpiazu familia. Ikusi eta kritikatu denetarik egin dute. Dunia eta Maia! Zubiok, Erne, ze platoan izan zen dituzten tirabira hoien inguruan ere aritu dira. Ikusi. Zein eukiko dugu gaurko, Leire? Aitor! Dunia? Ze pasatzezako Dunia? Jorrezkero horrekin... Guapa dao, eh? Bai, zeo zein gozun. A ber. Kile kixota da bilpizke Dunia. Niretza. Kile kixota. Niretza bai. Bueno. Nei esanten idan. Nei erronkak melasudan. Oza, oitu diana galtzean ere ustez, da... Hombre, eske, hombre, melasudan zateare bai. Programa batean jutanik parte hartzea, egon behar du, azkenin horre ekartzen joan gauzeranak. Konsekuentzisek. Kare, konsekuentzidanak, ba. Hori da, superbinte ze apuntatzen mazera gauzek egiak zu, ez? Claro. Ez, hola, ez, ez den ahi. Claro. Itxarra zea zure jarrera gatik, Dunia, ez da zure gatik. Kaldo horta mane, mekabona de txolako adonetan, dena, espabila hartu da. Amaia berotu azkarretxa, eta Dunia ere genio. Bai. Eta bi genu segun juntatzen eri. Eta malkatu baino nerekin ez pasa, ez da hau. Uio, Dunia! Hor, tentzio puntu aporta bat dago, eh? Dunia pila guztat zaite baino, kasu honetan amai eulertzik. Asko gertatzen zaitu! Bai. Ala, enara. Zaitu. Mena molaz, Dunia. Ikaten da. La vinagres. Enara zaitu. Amaiak petzatzeu nesateu. Bai. Horra barretik entzatzeu una. Horta sozpin! Denbora pasa ondoren, harreman batzu sendotu ikia, eta beste batzu egiten dira, ba, txoke handiagoa gizan. Eta hor ikusten denik, txoke puntua. A ber, a ber, zer. Txoke ez, bixo genitxu dago. Bixi karakterak, karakterak, furtia. Ez da zu gezti pasateatik, da zure lagunik. Ui. Eso, oso, besteak hor ez da, ez da. Ah, ez da, lurra ematezio honen ara. Ah, bildu. Horre pentsatzen nire harri indetara kontzigitzea da. Da, nire harri indetara kontzigitzea. Jo, amala, ez da poniendo fina, eh? Ne, arguri bat mauke nire harri ingo. Karo. Niko inguruko, eh? Bai. Horre baldin mal, ozia. Listo, ez da gehiago esan behar. Iantzu! I dale, ni bada egiten nula horre mela zuera. Baina, eski, iantzu zerraiko nesan behar izan. Gaztia dira, gazte izatea polikia da, haite? Bo, ba, emozioak ere atera indarria. Nik ez atzik edare honetan, eh? Fijau zarete, olako egoera batean, mutil dana gauten dira, isi lapa lapa, baz. Pare! Kuadrilla urdinetik, Amaia. Itza irizan, gazen eskapolika! Zi guapa! Anitza, anitza, anitza zaltzakun. Kez alada? Alpilpil. Bai, bai, saietu ez? Basupasko! Auztien zapatia horko zegoen. Hanik ebai! Venga, alatake! Nahitxun berroka da, ma? Iru, bi, bat, aurrera! Venga, maia, venga! Venga, venga! Enkabrante, venga, Dunia izako irabazten. Dunia, eta bestiko hain nintxatezako? Bixek, ai... Bixek, ai, bi atatzen, barrun da peben genitxo gara. Tengo! Eske, eske... Ya vale, eh. Proba, me encanta. Nico, me lleva, Enara. Pique, me lo das, pique. Venga, va, Niki, ya vas a ver. Ay, Amaia, Amaia. Amaia, Amaia, Amaia. ¡Vamos, Amaia! ¡Vamos, Amaia! ¡Vale! Telebistaren barruko telebista. Tartzen dira. Maia eta Dunia. Puerta zazpin. Bo, nik nahi nun erran gauza bat. Bai, bale. Bo, zuzuko nahez. Dunia erdira. Bai, solasteko horrexago Maia. Ah, bale. Bueno, lehenik eta behin, nahi nun barkamena eskatu ze izan zen bastante inkomodoa denentzat. Eta, bueno, gero baita itxetikan aurra honitza hori ikusten digutela, eta, bueno, pues nire solastekoan eraketziren bat ere eredugarriak izan. Eta, bueno, eta bertxaldetikan amaiakin zuzenin, bueno, erranula komentario bat ensalada eta ozpinana, etzen komentario bat zumintzeko, zen broma bat, badakit igual nire bromak batzutan izan barren grazio zuzirela mingarrik, mi honitzatzen duten pertsonak, badakit ez direla mingarrik. Zer, nahi jartzen dut, amaia.
Eta hori, eta osa, ofendituta sentitu izan baldin bazinen, barkamena eskatu nahi nizun horregatikan, eta neregatik hasten garela zerotik, eta renkorerik gabe, nik nealdetik jarriko dutela, eta jazta. Zuk zerbait nahi dut zerran. Bale, ba berdin, nire komentarioa igual erbai gandorrarena ba, lekuz kanpo egon batzan ba, ba barkamena eskatzen dut, baina bueno, momentuko gauza izan duzan, ni oso oso haserren egon, momentu hortan. Bainiro, ze banekin zer esan zenun, eta bueno, iruditzen zaiten ba, arrazoia neukala. Bai? Baina... Asabetu egin atzen egin. Asko. Ez ginen konturatu. Oh, asko! Ez ke... Ez, gainez, usten dut, lau edizioetan... Adios. Moskerik handiena igual. Bai, eh? Bai, bitu txurrukin moskeatu nitzala yeah. Lendabiziko aldine, baina ezakit, amorru bat neukan barrenen, gero uste proban ikusi zala, ez? Bai. Eta uste, irabazi nula nire amorrua gati. Bai, nik ere ramarra dut, osa, genio fuerte hori dela nire izaeran alde bat, nino, nik nire burua ere zutela bain ere hola ikusi. Eta ez dakit, izan zen, nahi mertze goza juntatu zirela, pos hori, ja aserre, ja ikusi nun eskalera sartu hartzutela, ja zinintzen agobiatzen, beldurra, amorrua, torri dena manun hemen barrenin, eta tenun aldun modu txarrenetan. Eta horregatik jarri nintzen, hola. Ze importantea den, eta hori badaki, Pepa handere nioa hor inguruan da, ez da? Pepa, ze importantea den markamena eskatu eta hitz egitea, eta ez da? Claro. Claro, horrela konpontzen direlako gauzak, tarabiritururu, eskolan ere bai, Peña Floridan ere bai, eta hemen guta gutarrakin ere bai. Eskerrik asko Pepa, tararitu ururu, laguna handia garagu. Amaia eta Dunia, eskerrik asko!